zu izan behar zara onena. Horrela ez zara inora iritsiko. Beti nahasten duzu dena. Hori falta garbia da. Itxua alzaudea zer. Defentsan, desastre hutsa zara. Epaile, penagarria zara. Kirol hau ez da zuretzat. Epaiari, oio egiten badiozu, nire kontran jokatzen duzu. Errespetuz, tratatzen banauzu nirekin batera jokatzen duzu. Arronago zurekin. Zein ongi ari zaren. Garrantzitsuena ongi pasatzea da. Gustatzen zait, zu gozatzen ikustea. Animatu, txarotu, gozatu, respetatu. Nirekin batera joka dezaztu, ez nire kontra. Balioen erakusgarri diren familiak. Pertsonak eratzen dituen kirola. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.